Eta zelan jakin zenun gerra zizala, zelan... Es que... Amazazpizen, amazazpizen betatu zen gozala, de julio. Autobus baten torre zan, otxan zoko hori Hortazar, eta orduen zuburu behar zin jo orduen txe, izan eta amazazpizen era amazortzizen, biten eba 18 de julio ez da bai, zan gero amazazpizen, aia gozan da txapel gorre jaz da, gora no seke, da orduen obatu dut ziren da, eroburin kartzela zoren eron, batek eroban ezia. Da, karo, horregaz, gure egunean agertu ziren milizianuek. Horre izan zen bombie, potxan dizogun, koño, hemen pasago baten bat zubule bau gero. Da orduen jo ziren, ekopetak azar. Osake, milizianuek agertu ziren atzan dino nurrengo egunean. Bai, pasautzen zen. Autobus bat, ero, bi, ero, iru. Izan zen horre egiko, areki bombie zaten honen esputoan, zaten honen gerria erazi du. Biba Franco ero olako bat, bastante sartuten uzan. Partizten partetik. Eta zure aitek eta zer esatea ban, edo zure etzien zer esatea ban, jo, berrie dator edo berrie dago, eta hau zer da, edo gogoen dekozu zure aiken edo zure... Bai, prekupazin jandiz, horre, garo, nazionalistatek orduen, prekupazin nuen abertze pasetan dan. Eta egon ziren, 18 merezik jaugei. Eta orduen, apur bat, militxarra betxun ziren. Hemengo garen janeko betxun ziren orduen, soldauek. Da, ordean, claro, astira, un montón izan. Kosinak eta gero, bezperan, haren planotu bazo ziren, bizuzakoek, da apura de gerra horien, egolan, buelta morrin horien. Eta gero? Orduen tropak egon ziren plazan hauten ziren. Frontoia eta plazan da, ajuntamente horrien da hor. Dorre bonito sin anemo si tropa ya formote ondino frentie que va preparetako a ver un frentie gero horre bilareko enbalse onduen ni frentia formosa gero teniche era gero izan da formosa ya frentie eta txan izan kosinak eta janaruteko eta da horrek albergo etorri zinien eta bizen ordu bombardeo zen Esan dizo.